Herri irratian, Komatxo artean. Entzule lagunak literaturaren jarraitzaileak Komatxo artean saioaren sintonia entzuten ari zarete. Astero, herri irratitik burutzen dugun literatur saioaren doinu bereziare. Egungoa aurtengo 3. mai ingurua duzue, hilabetean behin burutzen dugun lagunarteko solasaldia. Gaurko saioa gustuko izan duzuen esperantzan ongi etorri. Hola, saioa burutzeko hautatu dugun gaia, biografia generoa euskal literaturan, edo biografiak euskal literaturan. Nola, nahi duten bezala, mai inguruan bildu ditugun solaskideak berriz, honako hauek, nire ezkerrera, Lorea Agirre, idazle eta kazetaria. Nire eskudia baino pizkatara dago, Eider Rodríguez, editorea, eta pizkat hurbil dago, Zaren Mendiburen Elizegi, idazlea eta editorea. Ongi etorri. Eta, bueno, gaiari heldu horretik ohiko gure laguntzailaren, deia edo dena delako mezu hori. Saio hau, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Departamentuaren babesarekin egiten dugu. Orainak ere geroan, izadiaren joan geldiran, gizaldipako lerroan, guztia present bihurtu arte, norrizanaren erroan. Hora, eskaintza diskoa entzuten ari gara eta eskaintza diskotik saioleteren eskaintza izeneko diskotik neguaren zain. Negua gibelean utzi dugu, orain egun batzuk, baina tira, ez diegu beldur ere datorrenari. Eta esan bezala, alientako gaia, biografia dugu, mai gainean, eta gurekin solaskide, Zaren Mendiburen Elizegi, Eider Rodríguezren titula banatzen eginez, eta tira, berari ere badagokio, beste bigi dagokien, bera ere, historia eta idazlea. Eta hirugarrena, edo lehena, nondi begiratzen den, Lorea Agirre. Eta gaia, behin aurkeztuta, beste sarrerari gabe, tira, biografia generoa, nola, definitzen aldugun genero hau, biografia literaturan. Potoloa baldin bada, zuen nola biziz beste modu batez ere biografia. Euskal literaturaren jarraitzaile baino gehiago, baita ere, egileak, eta orduan zer da biografia? Lorea ere. Zer da biografia? Nik azteko definizio formal eta zabal bat botako dut, ez? Zer da edo zertarako balio lezaken, ez? Pertsonaia baten bizitza konkretua eta txikia edo berea kontatuz, guztion edo gizarte baten historia izan daitekeen historia hori ere kontatzea berean, ez? Zentzu horretan esango nuke bai dela baliagarri kultura baten, gizarte baten, historia baten, edo
komunitate baten, edo memoria berreskuratzeko modu bat, ez da? Eta uste dute, historian zehar gaur egun behar bada ere bai, baina behar bada hasiera batean balio hori batzuela, ez memoria errekuperatzearena, edota personaia batzuk ezagutzera eman, eta nolabait, ez da, historiaren beste parte bat agertzea, edota indarrean zegoen historia hori konfirmatzea ere bai, ez? Segurazki lehenengo biografiak izango zian, bueno, beti izaten da, ez? Historia idazten dutenen aldekoak, ez? Segurazki, ez? Erreginak, edo goi mailako korteak, eta horrelakoak, ez? Eta gero igual hori erabili da, zabaldu da. Evangelioak, adibidez. Bueno, beti hori azotan lotua dago, beti... Bai. Evangelioari ez egin, baina, bueno, alako kutsua da, baina, bueno, zuek izan. Nik uste dut ere, orokortasunetik partikularrera alde egiteko bidea ere badela biografia zuzamenezunan kontrara, ez? Segun eta biografia mota den, baina literariotan nik uste dut gehiago dela orokortasunetik individualtasunera edo partikulartasunera zera jisteko edo modu bat. Eta, Ez edo zondo, biak, urbiltzeko bi modu, hemen generoa ekarri dugu eta hemen beriz berri bat badakago gure gizona begia. Bueno, baina, orduan esan dezakegu, genero literario badela. Ez derrigorre, bueno, hemen gure artean diren aitzule horretaz eztabaidatzen eta orduan eztabaidarako aukera izango da. Oroar nik esan nuke ez. Biografia normalen da historiaren barruan sartzen da lan bat. Historian konta daitekeen bestela, 19. mendeko ez dakit zer, ardoaren prezioaren goraberak edo gerra karlistaren ez dakit zer, berdin konta daiteke, ez dakit Malakariaren bizitza, edo ez dakit Iparragirrena, edo ez dakit norena ez da. Normalen, historiazko lan bat izaten da, eta historiografiaren barruan sartu daiteke. Gero, historialari baten lana izan ordez, hau da, historialariak iturrietara jo behar du, benetan jatorrizko iturriak kontrastatu, aipatzen baldin badu ez dakit ze gutun, benetan gutun hori ikusten saiatu, eta ea egiazkoa da hor esaten dena, eta Orduan, hola lan egin ordez, nolabait ere, ja ezagunak dien dokumentuekin, iturriekin, eta lan egiten baldin handik eta hemendik hartuz, neurri batean divulgazio lan bat egiten ganean, hori gehiago hurbiltzen da kazetaritzaran ikuste. Eta aspaldi honetan euskaraz publikatzen nahi dien biografia gehienak nik kazetaritzaren barruan sartuko nituzke. Orduan nik uste historia dela, askotan kazetaritza ere bada, eta literatura da hurbildu daiteke batzutan, segun eta zenbateraino dagoen guztuz idatzia, tratamentuan nolakoa dan, eta bueno, Eiderrek esaten zigua, nik uste literatura ere izan literatura, eta orduan delari ematen diotitza Baiet, zamaitekela genero literarioa eta horretan ekarri dut Marcel Chauven liburu hau idatzi imaginaria deiturikoa duela una 8 urte idatzitakoa, eta uste dut berak inauguratutuela generoa liburu honekin uste dut, eta batzi dut. Zane, Argentinako edizioetan Borgesek egin dizkio hitzaurreak Marcel Chauvi, eta bueno, gero artikan ere egin ditu biografia literaria ditu. Eta horretan diot, izan daitekela genero literarioa eta adierazgarri bezala liburu hau. Bera, historia erabildu diturri gisa, oso dokumentazio lan ondia egin duela dio berak, eta baina, bueno, itunia dira. Bizitza bat hartu eta tratamendu literario bat eman, eta baliz bezala kontatu, eta benetan egia izan. Hori da. Horren oso antzeko egin zuen, Arkaizkandok bere liburuzka batean, eta bueno, bere ziren irratian egiten zituen kolaborazioa, gero liburu moduan ateratzen eta jarritzen titula radiobiografia. Eta, bueno, hori zezan, eta nik gogoratzen nahi irakurtzen dituela, ez nengora guzti seguro, beretakoak ziren edo ez ziren, ez da? Eta noski sorpresak hartzen dituzu, ez da? Gogoratzen nahi bat, Frida Kahlo adibidez, ez da? Frida Kahlo nortzan eta bere kuadroak ikusitan nik baneuzkan, baina bere bizitzaren berri ernekin. Eta ikusi, Arkaizkanok idatzi zuena, eta gero berekin nola komentatzen, eta beste, eta nik uste nuen bera ipun bat egin zuela, ez da? Eta nik uste, zu esageratu, oso polita zu esageratu, eta ez, dana hola zan, egia da esaten den guztia, eta harriketa egatu nintzen. Zergatik zen sionistu, zergatik sortu zizun zalantza? Kontatzen zen, Frida Kahlo, 15 urte zituenean, autobus batean zijoan,
Istripo izan zuen autobus horrek, eta agiatu zitzaion, burniga sartu zitzaion ia enpalatu agiatu zen. Historia berak sortu zizun kezka. Bai, eta hor... Ja, suposatzen nolako, behar bada Arkaitzek, normalean literatura egiten behar bada asmatu egiten. Bi gauzak, bizitza oso exageratu azalako, eta gertakariak oso harrigarriak, eta bestetik, Arkaitzek, eskua duelako, fikziorako. Justu nik uste dut, hori izanetik klabetako bat, ez? Bai. Biografia, sormen edo, eta kazetaritza lan guztiaren, ez? Sinesgarritasuna edo ez, ez? Nik uste dut biografia gertuago dagoela historiografiatik eta, gaur egun kazetaritzatik, ez? Segurazki. Eta literaturatik zerbait izatekotan, izan dezakela behar da formaren aldetik, baliabideak erabiltzea, baten borran saltoak, aurrera atzera edo beste mila gauza, ez? Eta gusto gana hitzak aukeratzea, gauza kontatzeko, ritmo emateko, tentsioa pizteko. Baina hor gertatzen da biografiak behar duela izan erabat egia, nik uste, ez? Hor kazetaritzak ere behar du izan erabat egia, ez? Zentzuetan fikzioarekin nasteak, batzuetan fikzioak ezurra izan da, egia handiak esaten ditu, ez da? Baina horrelako kasu batean, kazetaritzaren ikuspuntutik, nik uste dut azkenean fikzioak askotan errealitatea janiten dula, ez? Ezo nahi dut, guk kontatzen badugu guztain horren bizitza. Aita zentuarena. Eta orduan, pasarte bat, guk benetan jakin gabe nola izan da, baina imaginatuz, novelatu egiten dugu, ez? Aita zentua zerita dago, eta hau esan dio, hori, guk asmatua da. Behar bada kontestuan ematen du informazio bat, ez da? Baina berez ez da egia. Eta gainen pagantzan jartzen du liburuan kontatzen duzun beste guztia. Horretik, orduan esan dut arrisko handia sortzen du horrek. Ez horrela fikzioan, nahi duzuna kontatzen zakezu, beti ere, irakurleak sinesgarritasun ze ematen badizu, ni sinisten ez zu kontatzen dizuna gauzarrak. Kasu honetan, sinesgarritasuna eskaintzeaz gain, egia ere eskaini behar duzu, ez da. Ni uste hori dela pixka bat, ez da baita zengan helburua, hau da, zure helburua baldin bada bentan norrekin bizitza kontatzea, horretara zoaz, ez da, kaiten duzu kazetaritza edo historia lan bat. Zure helburua baldin bada, hori material bezala erabiltzea literatura egiteko, hori ere egin ez. Baina, Marcel Chauvin asmoa esan norrekin bizitza jakinaraztea, eta bizitza batzuk hartu, eta horrekin jolas egin literatura sortzeko, eta, zilegi da noski. Baina, ez egin esaten zuen baita ere Kleopatraren biografia egiterakoan, hori itzen norki zen, baina bere esudurraren tamainagatik izan ez balitz, eta historiak beste zentzu bat izango duke. Bai, eta biografia literarioa denean, eta, lizentzia horiek hartzeituenean idazleak, eta ezakit, literaturaren bitartez beste ikuspegi bat eman edionean historiari, ematen diola, Orduan, nire ez daukat ainargi historiografiaren parte bat dena biografia. Nik uste datutan ez dela, eta adibide bezala, liburu hau eta gero Borgesek idatzi dituenak ere, ez dakit hori historiografiaren barruan zer daiteken, Hore, segurazko ez, baina, esan dut... Kazetaritzan desde luego... Hori da, azken batean, literatura egiteko modu bat, baina oroar biografia biografia izan erdu zerbait serioa, eta ez tezu dudarik egin behar kontatzen dizutena egia da, edo ez. Eta bada, zurri jartzote dizuten, baina printzipioz ez tezu dudarik egin behar. Baizen eretzi, ez dut ia zentzau behar, eta lengo batean, sailore egin lengo batean edo, alako batean eta topo egin, eta ez dakit gaino liburu zer daukagun esateko, asko, hau egiteko, eta esateko eta posten, ez. Aipatu, Juzenekin, eta nire bauka bide bat horrela, markatuta baina zidazki aurreatuko gara, bide sorretara, eta hola, aipatu duzu, izan dituzkela, biografia mota ezberdinak, ez? Orduan, zaitzapen bat egitea, izango litzake, edo esatea, beritzen hori da batzuk bezetatik, eta historiografia bezala, edo beste modu batekoak, edo literatura urbilagoak, edo egiten alduko alako... Niziko batzuk existituko dela, zailkatu nori baina... Taxonomia bat ez da. Baina, nik utxen ez dut ez dautzen, okurretu dezkip agiografiak edo, santuen bizitzak, eta gero bizakit,
Haziografia dira santen bizitzako dira, baina gero gertatzen da edonoren bizitza kontatuta ere asko egiten dutela haziografia. Baina, zorrera zen... Eta berdin, Marronaren bizitzaten egin daiteke haziografia bat, eta gaur egun egiten dien biografia asko hori da. Hau da, ez dute inungo ikuspegi ez objektiborik eta ez kritikorik, baizik eta izaten da laudoriozko lan bat, batzutan enkarguzkoa. Hori enkarguzkoak, eta gero ere, hor, da ikusiko dugu, ez? Atera daiteke bizi balin bada personaia biografia bat berarekin batetik konsultatu da. Bai, egin daiteke. Eta hain zuzen ere gaur egun tipikoa da, batzuk idazten balin baduzu, Mick Jaggerri buruz, izan daiteke biografia ofiziala edo ez ofiziala. Orduan ofiziala... Ez ofiziala beti interesgarri. Ofiziala da, berak begiratu duena eta esan duena ez hau ez kontatu edo hau ere esan zuazu, eta ez ofiziala da, bere baimenik gabe ateratzen dana. Guztiz zilegi da hori egitea, eta zuk gezurra ondiren bat esaten bali mazu, berak aukera izango du tribunaletan kontra, ez da? Orduan, dana dala, lan serioak diren aldetik biografiak norbait bizirik dagoen artean beti da provisionala. Eta adibidez, niri asko interesatzen zaidan personaje bat, Fidel Castro. Iruditzen zait, Fidel Castro buruz idazten dien guztiak, euki dezaketela orain interesa, baina beti provisionala izango dira, ez da? Ez dakigu zer nola bukatuko duen, zer gertatuko den Kuban Fidel Castro hila gero, eta orduan, eroan etorreko dira, ez da, hobeak. Bueno, iruditatik ez da egiten, zuzen horrek idatzi dituzu biografia batzuk, alegia lodea, entzuleak, ezin duzala, ez egite idarrek idatzi duen, zuzeuk idatzi duen, eta horrela, zertan oinarritu behar daula, eipatu ditugu ja, zenbat aldergiak eta zenbat ezaugarri eta horrela biografia zure esperientziatik. Nik esan nuke entzule jakin dezan, norean liburu bintzat idatzi ditu biografiazkoak eta biak oso diferenteak esan dut. Batean zan Rosa Luxemburg, eta Rosa Luxemburg loreak ez du ezagutu noskin, lehenagokoa dalako, beste garai bat, beste giro bat, beste hizkuntza batean, beste herrialde batean, eta bigarren ordea izan zen Jose Mizumalabe, eta Jose Mizumalabe loreak berak personalki ezagutu zuen, gure garaikoa izan da. Orduan oso interesante iruditzen zait, berak konparatu dezala batean eta bestean egin zuen lana, zen oso diferentea dira. Biografien edo bien eta lan editoria zuzen? Ez, bakarrik Rosa Luxemburg entartean. Bueno, konta iguzu, esperientzia hortari, desberdina behitika. Bai, oso desberdina. Nik uste dut, biografietan eta idatzizko lan guztietan importantea dela distantzia, jakitea zein distantziatan kokatu behar den idazlea, berdin kazetaria ere bai, eta uste dute horrekin asmatu ezkero, bidergia edo egin daitekela. Nire kasuan hori biografiak erabate diferente ez, eta hasita iturrietatik, Rosa Luxemburgoren iturriazian, berak idatzita zituen gutun norbeska bat, bere idatzi politikoak, eta gero bere gainean idatzita zaten beste biografia batzuk, eta bere pentsamenduaren analiziak, eta horrelakoak. Eta Zumalaberen kasuan, iturriazian, bera ezagutu zuten jende norbeska bat, familiartekoak, lagunak, lankideak, militantzia garaiko jendea, eta orduan, zentzu horretan nik bai uste dut Zumalaberena askoz periodistikoagoa dela. Edo teknika periodistikoa garbiagoak edo nabarmenagoak erabiltzen ditula, zen izango litzateke erreportaje luze bat. Horrelako zerbait, eta ni baliatzen naiz, egindako elkarrizketa guztietan jasotako informazioarekin, ez? Inkluso, kasu batzuetan, edo askotan iturria aipatzen dut, nork zer esaten duen. Rosa Luxemburgoren gainean ez dut esaten nork zer esaten duen. Zergatik diferentea da, batetik esaten dituenak ere zitugu ezagutzen. Edo, irakurleari eta niri ere, jakin ezaken ordan, edo ze garrantzi izan zuen Rosaren bizitzan, edo ze zenbatinako aditua da, edo ez baina ez dut testuan, berdara oztopo sortzen ditula irakurtzearen berriz, jende bat ezaguna ez egin da, ez?
Orduan idazkera da, nik informazio hori jaso eta nik nire hitzez edo hirugarren pertsonan historia bat botatzea, ez? Eta Zumalaberen kasuan gehiago da, beste jende askoren pentsamenduak, hitzak eta sentimentuak jartzea. Bietan saiatu nintzen, da uste dut biografiak hori egin behar duela, edo, egin dezakela bentsat alde humanoa harrapatzea, ez? Hor, beste diferentzia bada, Rosa Luxemburgo erenean, zuk ez dezula, noski gauza hundirik aportatu zeure baitazik, esan dut, zuk irakurri dituzu lan pila bat, baina beste batzuek egindako investigazioetan oinarritu zara neurri handi batean, baina Joxemiren kasuan zu izan zara lehenbiziko ikertzaile nolabait esan dezagun. Norbaitek idatzen nahi baldin badu zerbait Joxemiren bizitza zero, zure lana izango du referentzia ezinbestekoa. Eta azken zinean Joxemirenean iturriak lehen eskutuak dira, eta Rosarenean bigarrena, hirugarrena edo laugarrena. Eta Rosarenean ere aukeraketa bat egiten duzu. Baina irizpideak egian ezkia engarbiak, ez? Zer sartzen duzun, zerrez, edo ze ikuspegi, edo ze kritikotasun, edo dena dela, ez? Eta Joxemirenean, azken zinean zukera bat izan duzu. Hor badago, gai bat niri beti interesante ditu zegoena biografietan, eta da, nolabait ere positibotzat jotzen dituzun personajeen biografiak egitea, edo negatibo denak. Esan nahi dut, Rosa egin zenuenean zuk, Rosa maite zenuen eta begiko zenuen eta simpatia zenuen, nahiz eta ez ezagutu. Joxemiren kasuan, inongo dudari gabe, ezta? Eta normalean norbaitek bere kabuz biografia egiten badu norbaitena, beti egiten du, gutxi bera, begiko edo simpatiko edo ez dakit, maite duen norbaitena, ezta? Baina posible da. Baina hori da ezaugarri on bat, esan genezake, biografia on bat egiteko. Baina ez berriro? Esan dut, zeren... Horrek esan dut, Frankoren biografia on bakarrak izan duzula Frankistek egin duzula? Esateko nuen hori da alderdi bat, egina ze... Oixendera. Empatiaren. Adibide horrekin ez dena zara dago, orduan, hori da. Nik... normalean hori da, zure esku bari madago edo okeratzen baduzu, normalean gustuko duzuna, baina, igual, bate usatzen zaizu norbait egitea ere divertigarri izango da, ez? Kontua da, nolabait, eta ez da literatura, borduan, saiatzen zarela personaia hori ulertzen edo, ez? Azken zinean humanitate horren bila, ez? Nik uste hori interesantea da, eta nahiz eta zu personajea ez maite saiatu behar dezula bere pentsatzeko moduak ulertzeko era eta bere sentitzeko klabeak eta ulertzen, ez da? Eta zu bere lekuan jartzen, hobeto ulertzeko personaje zer egin zuen eta zergatik, ez da? Hori, nik uste ulertzen... Incluso baita jartzen bali mazera, zu gehien gorrotatzen duzun personaren... Ulermen minimo bat behar duzu, ez da? Azken zinean... Berri txiko dugu hitz eta gero, editoria aipatu dut, editoriak kasu honetan bizarete eta bazpagete edo, zeberen kasuan, elkarlanean edo laneaneko editoria, eta zuzen eider berriago izanagatik azaldu beharra txalapartan hasi berria, uste dut, zarela, ez hain hasi berria, bintzatu zain batean edo nire honeko ezagutu zaitu, eta txalapartak edatea ditu, hainbat biografia, eta, gero ikusiko dugu zein adinen kuentzat, eta hola ez. Baina, hauek izan dakoen arian, zer pasen nuen zerbait? Aipatu nahi nuen hori empatiarena, eta gustoko duzunean pertsonaia bian errezagoa dela empatia dagoelako zu eta pertsonaiaren artean, eta errezagoa izan daitekelako, eta gustoko duzunean antipatia, eta horrek ere bultza zaitzake, baina nik ustut biek markatzen dela distantzia bera, edo urbiltze distantziari, edo nahiz guztoko izan, nahiz Bai, diferentzia okerragoa da. Bai. Hori zila iritsi gira, puntos enteregarri bat eta gauza enteregarri da, esan dituzu ez, eta gainera uste dut gai hori buruz oso guztita egiten dela, edo, oso genero berria da, biografiarena, berria, beste genero baino berriagoa da, genero dela onartzen bali madugu. Baina tira, hor dago ez, estandaretan eta apaletigetan, eta gure gisa, eta hola zantzen da. Artean, sarreran saiorlete ekarri dugu, neguaren zai kantuaren bidez horrela agurtu ditu gure entzuleak, eta bain biografi izeneko kantua ekarri dugu propio, bai
nik uste, kantuak merezi duelako, eta gero ere, aldi bera pesatu dut, Xabier ere izan daiteke, gure herrian persona interesgarri bat ere, ez dago dudarik, segurazki, biografia bat egiteko. Entzungo dugu kantu da, eta geroko bat. Izatearen ordu ilunena maite ditu ez dielako zientziaren gude garratza izaltzear delarik entzu giratzarrien lorezko baratza ezin baitu zazia gaztak ez da izuen lurrantzuan ere zua izeldua nahi biobiari izalixil dakiona zenbazko ametsa gazte batek noiz bai abesti egina atxedena balizauzak iraunkorra eta lotan grina bere soseguan argitzu izateke lurrezko bizona Zuriko dira exaltazio baten elikagai zaharra Uda ederrarekin kanta asmatutako irudi galkorra gorputza irria Akien urrea, ozaren abarra Ezku idaziko, liburu zaharrean, mutu eta gorra Norabio batetan, nazken direlari, begiain nabarra azken arnatzarekin ordainduko ditugu aintzinako zorra biografia eta nendik aurra Xabier beri, agian entzule dugu eta... Ari ginen, itxalten, zestan gadan Xabier leteren elkarrezketa baldortzea.
Tira, lotxagabekin edo ausarriak edo telebizioarekin esara dago, nire esperientzia badut hori, eta entzuten badut ditu, bueno, barri zara kontuan, eta eguren batean ere agian egitoren batek, mire, ekiko batean, joko du, biografia gauzatzeko, baina, bueno, hau modo nion esan da. Bueno, zinda biografia generoaren egoera euskal literatura, horrela pasa, hortara ja, egiten dugu jauzi, no? Bueno, baina egiten dira batzuk. Baina nahiko berria bada eta ez da. Lehen Igerrek aipatu du biografia tipoen barruan agiografia dela bat klasikoa, zaharra eta betionikoa, eta holakoak euskaraz egin dira, euskal literaturen hasieratik asko, ezta? San Franciscoren bizitzak, San Francisco Asiskoarena, San Francisco Xavierkoarena, San Ignacio Loyolakoarena, eta Kipre Santu eta Santarenak mordoa. Euskal literaturan lardizio liburu betuta dago, balakatuen mordeska dauzkagu. Biografia zibilak askoz berriagoak dira. Lehen hemen Igerrek berak aipatzen zuen, Jon Etsaiek bere aitari buruz egin zuena. Ignacio Etsaide, Donostian telefonikako buru izan zena, eta Euskaltzendiko buru ere bai, Ignacio Etsaide zena, ezta? Eta hori erreferentzietakoa da. Nik uste zahar lehenagokoa izan daitekela bat, guain etorri zait burura, Santa Cruz apaizarena, zerak idatzi zuena. Horixe. Nik aipatutakoa zuten aipatu dut? Zuberogoiteak idatzi zuen, hori Santa Cruz buruz ez. Zuberogoiteak egin du, Jose Antonio Agirre, eta horako beste batzuk. Horixe da, ez egin duzu ba. Horixe, guaindik ere publikatzen den liburu bada, ez hainbeste biografia hon badalako historia graziaren aldetik, baizik eta, grazia handiarekin idatzita dagoelako, ez da, ritmo narratibo handiz, eta bat, ez da. Eta, hori izan egin dola. Amaz izan Euskal Herriko? Amaz izan Euskal Herriko, hori Etsaiderena, bai. Eta, bai, hori gaina, goitik bera biografiaren bat, sartzen dara. Eta gen aipatu, hor behar dituzu, zibilak, eta gero, beti ere, elizioari lotutako personai horrenak, hori buruz izan da kritikarik, kritika edo aipatu izan da, edo beti, edo bai izan du, Elizarako eta Elizkoientzat, edo zer erabidea izan du? Hombre, nik uste batetik erlijio liburuak izan dira, Elizarako eta Elizkoientzako eta Zereunentzako, eta beste bigarren erabilera bat izan da filologoentzat. Lapitz izeneko idazle Baxena Bartar bat bazan, eta idatzi zuen liburu bat bizaindu eskualdun. Francisco Xavier Rozoa eta Ignacio Loyolakoa. Eta da, joia bat, ez da, filologoentzat, eta oso idatzi dagoelako, eta beste. Baina, gaurko irakurri normal bati, ez dakit. Aipatu ditut, gaur egungo biografia buruz horrela iritzi bat ematen ez dakit, baina gaur egun nire akidan egitzat ateratzen diren biografiak, bai txalapartako hain berdi azken aldien hontaren dituenak, horiek adin, zuzen hori ziguzu, adin konkretu bat entzat egin? Aurrentzako biografia dira, txuribeltza bilduma barruan ateratakoak, eta pertsonai oso ezagunak izaten dira. Van Gogh, etortzen gogora. Malcolm X-ena, Che Guevararena, Bob Marley-rena, Antxo Nagusia ustut izan dela protagonista azkena, eta denak oso ezagunak. Naiz eta ezagunak izan zuretzat edo irakurle ikasiarentzat nik uste funtzio oso importante bat, betetzen dutela eta transmisioa. Bai, hori, loreak aipatzen zuena, historiaren parte hori kontatu beharra, eta hori eskoletan ez aurre erakusten ez da, hori izan zen Malcolm X Che Guevara, erro batean edo aipatuko zaila. Gandala gutxi esaten zidan idate batek, zakit nozta, eta Jimenez edo, eskola batera joan eta auta ez, eta ziren, zaren Beatlesak, eta konturatu ez dala, Beatlesak no ziren, ez zen, eta erreferentziak aldatu, eta garai batek kontatu beharrik ere, ez dagoen gauza bat, hain hiperrezaguna dalako, handik urte batutara, basta egiten da. Eta, zalapartakoak aipatu ditugu, elkarren
karrekoa edo errezago dituz. Bai. Horiek aurrera segitzen dute? Bai, eta berez enkargatuta badauzkagu ez dakit dozena bat edo, baina bueno, idazleak alfor samar gaitza eta ez dizkigute bukatzen, eta... Gure berdintxo. Eta hori bilak, bueno, gaztentzako kalapartakoek biztiaia helduago sentzat edo esango nuke, baina bueno, zoretik ez dira egiten behar da biografia potolagoak edo handiagoak nik ez nuke ezagutzia, hori gutxitzi nahi ez, egin diren horiek eta horrela baina ze falta da hor. Gure kasuan arrazia oso garbi dago, eta enkarguzko lanak dira.